Uste dugu pertsonen harrera, legegintzaldi planean aurreikusita dagoena, erantzunkizun publikoa dela, eta horregaitik garrantzitsua da nabarmentzea begi ona sari garela, herritar guztientzako aukerak bilatzeaz eta aniztasuna gure udalerriarentzat abantailatzat hartzeaz. Kulturen arteko hiria izan nahi dugu, elkarreragin positiboekin kultura adierazpen partekatuak sortzeko gai dena, aniztasuna baliabide gisa ulertzen duena, ez arazo gisa, eta elkarrizketan eta errespetuan oinarrituta elkarrekin aurrera egiten duena. Horregatik, Getxoko migrazioen harrera eta harretarako bulegoak nazioarteko mugikortasun prozesuei, hau da, emigrazio eta nazioarteko babesari lotutako informazioa, orientazioa edo laguntza behar duten Getxoko herritarrei eskaintzen dizkie bere zerbitzuak, baita atzerritartasunarekin edo migrazioarekin lotutako kontsultak dituzten gure udalerriko pertsona partikular guztiei ere. Halaber, aholkularitza eskaintzen die Getxoko erakundeei eta udal teknikariei, beren lan testuinguruetako migrazioekin lotutako zalantzak argitzeko.